Patxi eta Egoitz kolokazioan bizi zirezte, pixukideak zirezte. Supermerkatuko kutxan egin duzue topo. Zuk Patxi, saskia ur botoila, fruta eta barazki biologikoz betea duzu. Zuk Egoitz aldiz, pizza, xokolata eta Coca-Colaz. Patxi hasita, 1 bertso 8 tipian. Esplikatuan izun, Egoitz zea jaio. Gauza naturalagoa, ez alduzu naio. Zergatik zurekin naiz, hortan enaiz jaio. Egoitz zu pisu zira, kide baino gehiago. Larai, lararai, lararai, kide baino gehiago. Xokolate krispeta eta 3 jogurt. Zuretzako bitxia izanen da arrunt. Baina jakin ezazu, usua txeman zaitut. Zere gero enetik jaten baitu zuzuk. Larai, lararai, lararai, jaten baitu zuzuk. Zuk Egoitz jaten duzu, usu eta asko. Coca-Cola, OGM, karotata harto. Bai zuretik hartzen dut, hau da egiazko. Bainan zuri kentzeko zure onerako. Larai, lararai, lararai, zure onerako. Ta ala alzabiltza zu azken boladan. Errandako guztiak hartzen ditut traban. Lengo pixukidea bertsuari zitzaidan. Neronek erranen dut zer komeni zaidan. Larai, lararai, lararai, zer komeni zaidan. Beraz zurekin ez da, ez otoi ez amen. Naiznik ejan ez duzu, zuk deuse eginen. Lengo pixukidea, ala bazen omen. Orain ejan zaidazu, jan ote zinuen. Larai, lararai, lararai, jan ote zinuen. Baita labean erretan goxoa zen ara. Zu ere egun jango zaitut behar bada. Ekologiko pintan beraien gisara. Eko ilogikoa bilakatu zara. Larai, lararai, lararai, bilakatu